Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana. Hezkuntza Departamentuak 2023-24 ikasturterako matrikulazio prozesurako irizpideen berri eman du 0-3 zikloari, haur hezkuntzako bigarren zikloari eta lehen hezkuntzari dagokionaren berri. Ni publikoa naiz leloa erabili dute iazko bera eta datak emateko epea martxoaren 6an irekiko dute. Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak nabarmendu du urrats bat gehiago egin dutela matrikulak doakoak izateko bidean eta iragarri du 27.900 eurotik beherako errentak dituzten familientzat doan izango dela. Gainera hezkuntzarekin lotuta Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak iragarri berri du martxoaren 6tik 17ra egingo dutela ikastetxeetako aurre matrikulazioa eta horren arira zerotik aurrera aukeratu euskara izeneko kanpaina abiatu dute Nafarroako euskalgintzako hainbat eragilek eta mugimenduk. Adierazi dutenez, familiek aurrentzako nolako etorkizuna nahi duten erabakitzeko garaia da aurren matrikulazio kanpaina eta horregatik aurrak D ereduan matrikulatzea bultzatzeko sortu dute kanpaina. Eguerdion guztioi 12ak pasata direla iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea eta horretarako Nafarroara joko dugu. Izan ere, aurreatu bezala Nafarroako Gobernuak 3. murriztu ditu matrikulen prezioak legealdi honetan. Gaiari heltzeko Iruñan da Sandra Urra lankidea. Kaixo, Sandra. Kaixo, egunon, Karol. Tira, Jimenok azaldu duenez urteko 9.300 euroko per capita errenta baino txikiagoa duten familiek ez duten matrikularik ordaindu beharko. Iaz 6.650 euro baino gutxiagokoak zeuden salbuetxita, zer gehiago dakigu? Bai, Karol, zuk ondo azaldu duzun moduan, 2.300 eurotik berako errenta duten familiek ez dute ordaindu beharko 0-3 zikloan haien umeak apuntatzeko, baina horretaz gain, familia guraso bakarrak edo guraso bakar egoeran dauden familiek ere doakotasun hau eukiko dute. Horretaz gain, 10 euroko murrizketa lineal bat egongo da errenta per capita honen gainetik dauden beste familia batzuentzat. Gainera, Hezkuntza Sailak adierazi du hurrengo urtean erratioak ere jaitsiko direla 20 ikaslera murriztuko dela lehen hezkuntzan. Horretaz gain guztia jakin izan dugu izan ere 0 eta 3 urteko aurre hezkuntzako aurre inskripzioaren kanpaina berehala hasiko delako. Martxoaren 6an hain zuzen ere. Será la tercera reducción de tarifas para el primer ciclo de educación infantil en esta legislatura. Un nuevo avance de gratuidad que creemos que es significativo y relevante. En este sentido, para el próximo curso académico, todas las familias monoparentales o en situación de monoparentalidad dispondrán de la escolarización con carácter gratuito. Además de las familias monoparentales o en situación de monoparentalidad, en la tarifa general se incorporan 2 nuevos tramos generales de renta a la gratuidad, el tramo 5 y el tramo 6. Bestatik Nafarroako Gobernuak eta Euskaltzaleen topaguneak lankidetza ituna berritu eta indartu dute. Hitzarmenak 155.000 euroko aurrekontua izango du gainera, ez da, Sandra? Bai, hala da, Nafarroako Gobernuak eta Euskaltzaleen topaguneak hitzarmen berria sinatu dute berriro ere, euskarak 375 egun lemapean. Programa hori ere berriz aurrera eramango dute, izan ere hau 6. urtea da, hau aurrera ateratzen dutena. Gazteen artean euskararen erabilera soziala bultzatzea da helburu nagusia eta zuk esan bezala hitzarmen honek 155.000 euroko diru partida izanen du aurten. Herritarrekiko kontseilaria den Ana Oio adierazi duenez eta Oskar Zapata Euskaltzaleen topaguneko zuzendariak esan dutenez, instituzioen eta euskara bideraren arteko lankidetza oso garrantzitsua eta ezinbestekoa da euskarari bultza egiten jarraitzeko.
Euskararen bizi berritze prozesu honetan denon beharra dugu, ezta? Eta kasu honetan, hitzarmen honek badu balio simbolikotik haratago, balio ere importante bat, eta bada nolabait marko egonkor bat eskaintzen duela halako tamaina honetako proiektuak ongi eraman ahal izateko, ezta? Gogoratu nahi dut, konpromisoaz hitz egiten duen gobernu akordio batekin hasi genuela legealdia, Nafarroko errealitate kultural eta soziala babesteko konpromisoa, euskarak mundura irekita gizarte gisa dugun balioa biderkatzen duela iruditzen zaigu. Gure erkidegoari balioa eta aberastasuna ematen dion komunikazio tresna da. Ordea hizkuntza albo batera utzita, baina gizarte arloko gaiekin jarraiki sindikatu medikoak berretsu Nafarroako gobernuak eskainitako 400 euroko soldata igoera onartzen duela, haren batzarreko kideen 3 laurdenen babesari esker. Beraz, honekin greba alboratuko dute, ezta? Bai, Karol, badirudi, baietz azkeneko greba albo batera utziko dutela, sindikatu medikuak aurre akordio bat sinatu baitu gobernuarekin. 17 egun greban eman dituzte eta horren ostean, pasaren ostiralean greba bertan bera uztea erabaki zuten, zirriborro bat sinatu eta gero. Zirriborro honen bir neurri garrantzitsuenak honakoak dira. Alde batetik lankarga murriztea, egunean 32 paziente eta bakoitzakiko 12 minutu esleituz, eta horretaz gain hilean 400 euroko soldata igoera. Hori bai, esklusibotasuna akordio honetatik kanpo geratu da, eta aurrerago lantzeko konpromisoa hartu du gobernuak. Gogoratu behar dugu, hause izan dela gai polemikoena esklusibotasuna eta intersindikalak eskatu zuela mantentzeko. Hala ere, dena ez dago erabakita, izan ere parlamentuak oraindik onespena eman behar dio akordio honi, eta adiegon zeren eta sindikatu medikoak abisatu egin du martxoaren 15ean. Akordio honetan emandako neurriak martxan jartzen ez badirela, greba berriro hartuko dutela. Alberto Pérez, Nafarroako medikoen sindikatua. Han decidido que el acuerdo es aceptable, sin tirar cohetes es aceptable, pero que necesitamos garantías de que se va a cumplir. Y entonces nos han pedido que efectivamente desconvoquemos la huelga hoy, pero que inmediatamente volvamos a convocar una huelga indefinida a partir del 15 de marzo para garantizar que este preacuerdo se va a cumplir. Y me parece una postura de lo más razonable. Uno de esos, no, txikiz? Badadi izango gara, Sandra, ez, berri gehiago iritsi hartan, eta informazio honekin hemen utziko dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Bai, hurrengora arte. Jaurlaritzak eta Madrilgo gobernuak lantalde osatu dute errefuxiatuentzako zentroa eraikitzeko. Denis Itxaso, Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoan duen ordezkariak iragarri duenez, hurrengo asteetan ministerioak eta Eusko Jaurlaritzak lantaldea osatuko duten Gasteizko errefuxiatuentzako zentroari buruzko zalantzak argitzeko. Izan ere, erabaki horri esker, PSE eta EAJ alderdien arteko desadostasunak amaitu dira, eta hemendik aurrera Madrilgo gobernuak eta Jaurlaritzak elkarrekin lan egingo dute. Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak hurrengo asteetan lantaldea osatuko dute Gasteizko errefuxiatuentzako zentroaren gainean sortzen diren zalantzak argitzeko. Hala iragarri du Denis Itsasok, Espainiako gobernuaren ordezkariak EAEn. Otsailaren 16ean EAJak eta PSEek legebiltzarrean lantaldea osatzea adostu zuten. Konpromiso horren arabera, bi alderdiek Madrilgo gobernuarekin batera elkarrekin lan egingo dute EAEko modeloarekin bat datorren errefuxiatuen zentroa eraikitzeko. Izan ere, Denis Itsasok argitu duenez zenbait errefuxiatuentzako zentro eraikiko dira estatuan, eta gobernuak erkidegoekin eta udaletzeekin lan egin nahi du desadostasunak ez izateko.
Es un grupo de trabajo mixto entre el Ministerio y el departamento que dirige Nerea Melgosa y en el que se van a poder tratar los diferentes elementos que puedan conformar la atención integral a estas personas, que, como digo, no todas están en manos de las competencias estatales. Aurreikuspenen arabera, 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadroko azalera. Eta eraikinez, martxan da Itzubaltzetako nagusien etxearen eraistea ikusi. Ahí va que se atropellan entre ellos. Gaizlatuta berriz Itzubaltzetatik Usansoloera salton, oraingoz aurrera egingo du Usansolo udalerri bilakatzeko prozesuak. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak ez du onartu Espainiako Estatuaren abokatutzak egindako eskaera, prozesua behin-behinean etetekoa. Aldiz, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako udaltzain guztiek pistola erabili beharko dute. Aurki hori da bederen, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak aurten prest izango duen dekretuak arautuko duena. Euskal Autonomia Erkidegoko udaltzaingoak koordinatzeko batzordeko lantalde bat ari da dekretuaren zirriborro hori ontzen, eta dagoeneko prestauka suzko armak erabiltzeko prozedura arautzen duen txostena. Lan horren xedea da udaltzainen esku jartzen diren suzko armen erabileraz irizpide bateratuak ezartzean, besteak beste, egokitasuna, legezkotasuna, salbuespena eta proportzionaltasuna aintzat hartuta. Horrez gain, pistolak edukitzeko eta kentzeko irizpideak eta segurtasun neurriak finkatu dituzte. Hau egiteko, Euskadiko segurtasun publikoaren sistema ondo ezagutzen duten profesionalen talde zabal batek hartu du parte. Prozedura honek ez du aztertzen ez agintzen udaltzaingoi armak ematea esan dudan bezala. Ez da armen edukitze horiek inposatzea ere. Dokumentu hau bideratuta dago udaltzaingoak erreferentzia prozedura bat izan dezaten. Azken urteotan, modu individualean, baliabide teknikoen eta defentsiboen kudeaketa landu duten erakunden ezagutzan. Oinarrituta, esperientzian eta jardunbide egoikituetan araututa. Bai aplikazio esparruan, argi geratzen da Euskadiko udaltzaingoen segurtasun publikoaren jarduera arautzen duen ordenamendu sektorialetik. Ondorioztatzen dela, agentek izan ditzaketen baliabide teknikoak eta defentsarako baliabideak ezarri behar diren. Gainera, aurrerantzean Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxetako zuzendarien esku egongo da zenbait kasutan kartzela horietan dauden presoak gradutan sailkatzea.
Eta ekonomia arlora salto, Frantziar lurraldeko herritarren 70% Macronen gobernuak proposatutako pentsio erreforma gaitzezten du. Hala ere, Parisko gobernuak erreformari eusten dio eta gaur goizean Emmanuel Macron Frantziako presidenteak ziurtatu du pentsio sistema publikoa bermatzeko lan gehiago egin behar dela. Aira Dorretak azalduko digu. Frantziako herritarren 70%ak gaitzezten du Macronen gobernuak proposatutako pentsio erreforma. Leiurnal Dudimantzi egunkariak argitaratutako datuak dira IFOP aholkularitza enpresaren inkesta batetik atera direnak. Parisko gobernuak pentsio sistema erreformatzeko egindako proposamena, besteak beste, erretiro hartzeko eskubidea, 62 urtetik 64 urtera handitu nahi du, 43 urte kotizatzea eta aurre erretiroak zigortzea. Proposamenaren kontra mobilizazio oso jendetsuak egin dituzte Ipar Euskal Herrian eta Frantzian urtarrilaren 19an abiatu zituzten protestak eta indartuta jarraitzen dute. Gobernuak baina reformari eusten dio eta Macronek ziurtatu duenez pentsio sistema bermatzeko lan gehiago egin behar da. On appelle les carrières longues, les gens qui travaillent la nuit, avec du froid, avec des charges. On prend en compte ces différences dans le calcul. Mais dans l'ensemble, les gens savent que oui, il faut travailler un peu plus longtemps, en moyenne tous, parce que sinon on ne pourra pas bien financer nos retraites. Et à écouter nos compatriotes, si on ne travaille pas plus longtemps, quels sont les deux autres moyens de faire? Prendre plus d'argent à ceux qui travaillent, les cotisations. J'ai pas compris que les gens avaient du gras. Non. Joan den astean, Frantziako Asamblea Nazionalera heldu zen lege proiektua eta martxoaren 2 aurrera iritsiko da senatura. Bi astez lege berria eztabaidatzeko. Bada sindikatuek martxoaren 7an lurralde osoa gelditzeko deia zabaldu dute. Aldiz, pentsiodunak hizpide ditugula, pentsiodun berriek erosalmena galdu dutela salatu ela sindikatuak. Ostiralean mobilizatzera dei egin du sindikatuak hain zuzen ere pentsioen murrizketen aurka eta soldaten eta zerbitzu publikoen alde. Eta energia mintzagai berriztagarriak dira etorkizuna epe motzera behintzat hori usten du agerian nazioarteko energia agentziak argindarraren ekoizpenari buruz argitaratu duen azken txostenakaren arabera 2025 urtearen amaierarako iturri berriztagarriak izango dira argindarra sortzeko bide nagusia munduan. Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondorioz eztanda egin du energiaren munduak, eta horra hor energia segurtasuna hankaz gora jarri da. Arrazoi horiek medio eta klima larrialdia ahaztu gabe trantsizio energetikoa nagusitu da. Testuinguru horretan Europar Batzordeak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarrien proiektuak. Bada, justu nazioarteko energia agentziaren arabera 2025 urtearen amaierarako iturri berriztagarriak izango dira argindarra sortzeko bide nagusia munduan. Definitely we see an acceleration, a strong acceleration of clean energy transitions. Gaur-gaurko ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia, baina energia agentziak uste du ikatzaren erabilera zertxo eta palduko dela, eta berriztagarrien hazkundea iritsiko dela. Nuklearra da goranzko joera duen beste argindarra iturria, eta bere horretan mantenduko da gasa. Ildo horretan datozen 3 urtei begira, berriztagarrien eta nuklearraren bidez erantzungo zaio energia eskariaren igoerari. Argindar eskariak etengabe gora egiten jarrituko duela aurreikusten da. Dena den berriztagarriak bezalako iturriekin CO2 isuriek mantendu edo jaitsi egingo dela uste da, argindar gehiago ekoiztuko den arren. Txina izango da aitzindari, berriztagarrien hazkunda handiena izango duena.
Jarraian India, Europa eta Amerikako Estatu Batuak izango dira energia berriztagarri munduan hazkunde handia izango duten inguruak. Hain justu herrialde horiek dira energia gehien kontsumitzen dutenak. Hala nola munduko argindar eskariaren eren bat Txinarena izango da 3 urte barru. Euskal Herrira itzuliz petrolioa da nagusi, baina energia berriztagarrien proiektuak ere gorazko bidean dira. Horren aldeko apostua egiten ari dira. Momentuz iturri berriztagarriek energia kontsumaren 9% hornitzen dute Euskal Herrian. Hain justu energia berriztagarriak izpide, Gipuzkoako industria enpresen lehen energia komunitatea sortu dute Ibarrentek, Azi eta izeneko energia komunitate industrialak 457 plaka fotovoltaiko instalatuko ditu eta horrela industrialdeko 8 enpresa hornituko ditu. Honen bidez urtean 972 tona CO2 isurtzea saihestuko da. Hau da 25 urtean emisioak xurgatzen dituzten 3.891 zuhaitz landatzaren baliokidea. Industria sektoreak eguzki energia berriztagarriaren aldeko apustua egin du Gipuzkoan. Euskal Autonomia Erkidegoko industria enpresen lehen energia komunitatea sortu dute Ibarren, energiaren Euskal Erakundaren Gipuzkoako Foru Aldundiko ingurumen sailaren eta Ibarko udalaren laguntzarekin. Tekazkitain izeneko energia komunitate industrialak 357 plaka fotovoltaiko instalatuko ditu 156 kilovatio sortuko dituenak, eta horrela industrialdeko 8 enpresa hornituko ditu. Hala nola, H Herramientas, Code Syntax, Hana Instruments inkubagailua Ibargunea, Jose Maria Irazabal, Manufaktura Resort, Neurtek eta Teleapostoak enpresak. 1096 metro karratuko azalera osoarekin instalazioak 156 kilovatio sortuko ditu, eta urteko faktura elektrikoan asko aurreztea ahalbidetuko du. Izan ere eguzki plakek sortzen duten energia enpresa bazkiden guztizko kontsumoaren 125% da gutxi gora bera. Fakturatik deskontatuko zaie zuzenean eta ez dute ordainduko ez bidesaririk ez kargorik. Energia komunitate honen bidez urtean 972 tona CO2 isurtza saiestuko da. Hau da, 25 urtean emisioak xurgatzen dituzten 3.891 zuhaitz landatzaren baliokidea. Ildo horretan proiektuak industrialde horretan dauden enpresen energia autonomia handitzeko helburua du. Poligonoan garatzen den jarduera ekonomikoaren deskarbonizazioa nabarmen hobetzeko eta bertan dauden enpresen energia lehiakortasuna handitzeko. Plaka fotovoltaikoarekin batera panelek sortutako energia biltegiratzeko sistema jartzea aztertzen ari dira. Aurrera begira halaber, ez dute baztertzen instalazioa handitzea, interesa duten enpresa berriak komunitatean sar daitezen. 2 kilometroko erradioan dauden enpresek bat egin ahalko lukete. Bestetik nazioarteko gaiei heltzeko Beros Atustegi kazetariarekin egingo dugu bat, izan ere Nerudaren heriotzari buruzko txostena epaiari entregatu diote perituek. Paola Plaza magistratuak iragan asteazkenean jaso zuen Pablo Neruda Nobel saridun txiletarraren heriotzaren inguruko txostena nazioarteko perituen arteko desadostasunagatik entregatzeko data atzeratu behar izan ondoren epaiak adierazi du emaitzok garrantzitsuak direla, baina ez lotesleak. Pankrako minbiziaren ondorioz hiltzela dio bertsio ofizialak. Ia 40 urte beranduago 2011an Nerudak militatu zuen Alderdi Komunistak kereila baten bitartez adierazi zuen poeta pozoitua izan zela. Hipotesi hau idazlearen txoferra zen Manuel Araiaren testigantza batean oinarritu zen, eta honen arabera erregimenaren agente ezkutu batek idazlea pozoitu zuen. Hau da, kasuaren inguruan ireki den 3. panela. Lehenengoak 2013an bertsio ofiziala baieztatu zuen. Bigarrenean 2017an orduan topatu zen gaur erabakigarria izan daitekeen bakterioa, Clostridium botulinum hain zuzen ere. Baina adituek ez zuten lortu toksikoa zen ala ez ondorioztatzea. Horretarako beharrezkoa zen jatorri toksikoa aztertzea. Orain 2023an poetaren ezurretan zegoela jakin da. Beraz, informazio horrekin Paola Plaza epaileak erabakiak hartu beharko ditu.
Oraindik edukia eta ikerketaren ondorioak ofizialki ezagutzen ez badira ere, eta perituen artean desadostasunak izan diren arren, poetaren iloba Rodolfo Reyesek agiria eskuratu du kereiaren parte delako, eta auzitegiko medikuek ondorioztatu duten Nerudaren gorpuzkietan aurkitutako bakterioan bere gorputzean zegoela heriotzaren unean eta hortaz gorpua ez dela kutsatu lurperatu ondoren. Halaxe da, eta bakterioaren jatorria ezagutu nahi eta ezagutu behar du epaileak. Endogenoa, hau da barrukoa, edo exogenoa, kanpokoa, izan daiteke eta hau jakitea ezinbestekoa da. Ikerketek egiaztatu dute endogenoa dela eta beraz ziztatu egin ziotela. Beste modu batera, esan da bakterio hori etzen hilkutxan zegoela sartu, hil baino lehenago zegoen Nerudaren gorputzean, halaxe azaldu du Rodolfo Reyes, poetaren ilobak. Bakterio hau lurrean egon ohi da eta batez ere aberei eragiten die, botulismoaren eragilea da. Eta gizakiei ere eragin diezaieke eta kasu honetan hilgarria da. Nerudaren agin batean topatu dute bakterio honen kopuru handia, eta honek bertsio ofiziala indargabetu du. Pablo Neruda pozoitua hiltzen. Kasuaren txostena epaileak daukaia da eta argitzeke dago oraindik nola eta nork sartu zion bakterioa idazleari. Eta Txilean gaudela otsail hasieran alerta gorrian zeuden gutxienez 4 eskualde sutengatik, egoera larrian da oraindik ere zonaldea izan ere, momentu honetan suak itzaltzen jarraitzen dute Bero Satrustegi. Txileko sute aktiboen kopuruak behera egin du, 53 dira orain, eta larrialdia euste fasean finkatu du gobernuak. Hala ere, eguraldiagatiko alertak indarrean jarraitzen du hegoaldean, temperatura altuengatik, eta haize-ufada gogorrengatik. Klima baldintza txarrak, basoak babesteko kudeaketak eta ura lortzeko arazoek egoera larriagotu egin dute. Honen aurrean gobernuak azpimarratu du segurtasun neurriak indartuko dituztela, mehatxatutako eskualdeetan, prebentziozko patruillekin eta kontrolgune bereziekin. Azken egunetan, egoeraren hobetzearekin beste eskualdetatik joandako suhiltzaile voluntarioak pixkanaka euren etxeetara bueltatzen ari dira. Eta bukatzeko voluntario hitza azpimarratu nahiko nuke, sutea kontrolatzeko lanetan brigadistak daude, batetik, nazioartetik ere joan direnak, baina bestetik suhiltzaileak daude. Eta gurean ez bezala, Txileko suhiltzaileen taldea ez da profesionala, voluntarioak dira, eta ez dute ordainsaririk jasotzen. Kasu honetan gainera, erretzen ari diren eskualdeetan bertan bizi dira asko. Hain zuzen, sugarrek 260 sute eta 429.000 hektarea suntsitu dituztela jakinarazi du herrialdeak. Txileko hondamendiei aurre egiteko eta hauei erantzuteko Zerbitzu Nazionalaren azken txostenak jakinarazi du 26 hildako egon direla suteen ondorioz eta 435.000 hektarea erre direla. Fruta ekoizleen nazioarteko federazioko presidentea den Jorge Valenzuelak esan du zenbait eremutan ekoizpen lurrek 6 eta 10 urte beharko dituztela lehen eratzeko. Hori gutxiez eta 1.500 etxe bizitza baino gehiago erre dira eta 6.000 lagun kaltetuak izan dira. Gobernutik jakinarazi denez, gutxienez 31 pertsona atxilotu dituzte suteekin zerikusia izateagatik. Honekin hemen utzeko du gurean gaur magazineko lehen atala, elkarrizketa nagusiari ekiteko gaurkoan Xabier Lertxundi Hernaniko alkatea izango da gurean, beraz ez zaitezte urte joan laster baikara buelta. Etxeen eta lurren merkatu bortitza, espekulazioa da bilbere gisa, entzunaraz dezagun herriaren hitza, denon eskubidea da etxe bizitza. Zateron
bos ahalmen murritza, bigarren etxeentzat eskainirik giltza, herrian bizitzea da lehen balditza, denon eskubidea da etxe bizitza. Kaixo guregira, eta ondala paratazte eta gendun gure single berria amaitu baino lehen. Eta, bueno, Amaika Telebistan bizi musika programan ikusi izango ze bideoklipa, eta, bueno, espero dugu gustatzia. Seguro nago baina gero ez, biozkate dio baietz, batu garen bitima bestein, zoria ez dala beharrez. Ordu txikitan, kateta mamuak, harima baten, gorputzean, aztu zaizu zure azentzea, utxetik, astea, botea, kontrolatzea. Seguro nago baina gero ez, iozka bate dio baietz, batu gore biktima bestein, zoria ez dara beharrez. Bale, eguneko 12:30 direla, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur gurean dugu Xabier Lertzundi Hernaniko alkatea, kaixo eta ondo etorri, gurera. Kaixo, aguardian eskerrik asko. Tira, Hernanitik iritsitako azken berrien bueltan, ez bada bat, ez, bereziki posgarriena izango dena udalerriarentzat, zero zabor ziurtagiria eskuratu du udalerriak berak, ez zer suposatzen du honek? Bueno, bada, pozgarria, zuk esan duzu bezala, albiste pozgarri bat bada, eta bada, urte hauetan egindako lanaren rekonozimendu bat, ez? Zero hondakin hiri izatea da Europako ziurtapen estandarizatu bat bada, eta Europa mailan edo iparraldeko herrialdekin bateratxu edo jokatzen ari ganen sensazio bat bada, ez? 2010an Hernanin abiatu zen zero zaborreko ibilbide hori, ekimen desberdinak eta martxan jarrita, eta esan dakoa, ez? Hau bada, honek poza, eta eragiten digu sensazio bat bide honean goazena, eta indarra ematen digu bide hortan jarraitzeko. 10 urte esan duzu, ez da gutxi, ez da hor prozesua konplexua ere izan da, luza izatez aparte? Bueno, neurri batzuk jakina da, ez? Ez dia erresak izan, hondakinen kudeaketa bada sistema oso konplexua dana, kantitatez aparte, horren atzean kudeaketa lan handia da olako, baino pausoz pauso junga, eta ikusi dugu, eman ditugun pausoiek onak izan diala. Hor, bestak beste, atezateko ere aipatu genezake, beste hainbat kontu ziurrenik ez martxan izango dituzuen. Nolakoa izan da, herritarren jarrera azken 10 urteotan ez gauza asko ikasi ingo zituzten baita ere? Bai, ekimen desberdinak egon dira, segurazki atezatekoa da, neurririk eta handiena hartu zana 2010an, ez? Ohitura aldaketa bat suposatu zuen bere garaian, herritarrak egin behar izan genuna, eta gaurkoz gaude udalak egindako apostuei esker, baina batez ere herritarrek eta enpresek egin duten lanari esker egunerokoan, ez? Eta horri esker lortu dugu ziurtagiri hau. Atezatekoak argi erakusten du, oinarrizko bilketatik abiatu behar dela birziklapen on bat egin ahal izatea, eta atezateko datuek argi erakusten dute sistemarik eta eraginkorrena badala, ez? Datuak aipatzearren, ez? Errefusa edo bereizi ezin den frakzio hori urteko Hernanin biztanleko sortzen deguna edo bataz bestekoa sortzen dena Hernanin 75 gutxiago sortzen da, ez? Orduan, ez da guri gehiago gustatu edo guk alde egiten degula bakarrik, datuak beraiek ere erakusten dute efizientagoa badala, ez? Eta zero zabor izataren bide horretan ez, zer beste kontu duzu eskuartean?
Badaude ekimen desberdinak, ez? Segurazki etxeko bilketan eta jartzen dugu atentzio gehiena, baino industriaguneetan ere Hernaniko udala hasi ginen bertako bilketa zuzenean egiten, ez? Hor ere atez ate jasotzen ditugu hondakinak industrian, ez industria hondakinak, horiek hortara dedikatuak dauden edo enpresek egin behar dutelako, eta hor ere enpresei beste inun egiten ez dan moduko bereizketa egiten da oinarrian, ez? Datuak oso onak dira enpresetan eta lortzen ditugunak ere, eta hor bai martxan daukagu jarrita sortzez besteko ordainketa, ez? Hau da, zenbat eta gehiago sortu, ordun eta gehiago ordaintzen dute enpresek, ez? Hor ere badago prebentziorako ero neurri bat ere hartua, ez? Zenbat eta gutxiago sortu beraz, ordun eta gutxiago ordaindu beharko dalako tasa hori. Interesgarria bada, eta horrekin ez behin ziurtagiria lortuta hor, izarren kontu bat badago erdian ez, 5 izar dira guztira, 3 eskuratu dituzue, beraz oin ze pausu geratzen da egiteko, zero zabor helburu horren baitan. Hoi da, auditoretza lan bat izan da, elkarte desberdinekin eta aritu galanian, eta 38 adierazle edo indikadore egon dia, hoien arabera guk martxan genitun ekimenak eta neurtu dia, eta horrekin 100-tik 70 puntu edo lortu ditugu, esan bezala 5 izarretik 3, ez? Orduan oinarri bat ematen digu bidean aurrera juteko, ez? 5 dia gehienezko izar kopurua, pixkanaka izar kopuru horien bila joan beharko genuke, ez? Eta hori da behintzat Hernanitik egin nahi duen apostua. Talako kontuek irakaspen asko eskatzen dituzte ere, ziurrenik eta aipatu zu zeharka ez, bakarrik ez duzuela egin, ez? Non fijatu zarete edo non dira adibide interesgarriak ez, talakoei heltzeko? Esan dakoa, ez? Ohitura aldaketa bat bada, pedagogia lan bat ere badago hemen, nik uste lehenengo mailan jarri danean hondakinen debate hoi denak ere ikusi degula hondakinek ze arazo suposatzen duten. Hondakinak ez dira bukatzen guk nunbait uzten ditugunean, ez, prozesu bat hasi behar da horrez, eta horrek ondori batzuk ere badituta. Uste debate honek guztiak lagundu dula hortan, ez? Denak ere, herritar guztik ere kontziente izaten hondakinek ze garrantzia duten eta zer ondorio sortzen duten klima larrialdi hontan, ez? Eta hartzen dira neurri hauek klima larrialdiko ondorio horietan lagundu dezaketela, ez? Gaur egun, esan dezakedana da, edo niri iruditzen zait behintzat atezatekoa badala neurri oso pedagogiko bat, norberari bere hondakinak kudeatzean nolabait ere bideratzen dulako eta oso bisuala dalako, eta horrek ere zer hausnartu gari ematen digulako egunerokoan praktikatzen dugun guztia, ez? Beraz, badugu Hernani horrez, lehenbiziko herritza ziurtagiri honekin, bada eredua Euskal Herriarentzat ere, beraz ikusiko dugu, ez, gaur egun hainbeste hitz egiten den klima aldaketa eta antzeko abarrak, ez, zertan eusten diren, eta honek ere hainbatean badu lotura buru jabetzarekin, berarekin, eta horretan ere Hernani bazabiltzate bideo oso interesgarri bat lantzen, iragan urtean okerrezko nabila aurkeztu zenuten herri burujabea izateko proiektua, ez? Zertan datza horrek edo nola azaldu daiteke zerren proiektua bera? Bai, urte batzutako barne lanketa badarama prozesu honek, 2021ko urriaren batian publiko egin genuen Hernani burujabe plan estrategikoaren aurkezpena, eta plan estrategikoa hau da, ere tokiko garapen jasangarriaren aldekoa, ez? Eta modu simple batean edo azaltzeko 2 galderei erantzuten die, ez? Zer nolako Hernani nahi dugu hemen eta hemendik eta epe batea, eta Hernani hori nola eraikiko dugu, ez? Zer hortan, tokiko garapen, baino jasangarri baten aldekoa, ez? Hor, detektatu dituguna da, pertsonak, oinarrizko beharrak, asetuak eukitzeko zeintzuk dian sektore estrategikoak, eta horietan lan egitea, eta horietako bakoitzean lan egiteko modu bat ere martxan abiatu dugu, ez? Erpin publiko, herritar eta ekonomikoa, 3 erpin horiek, 3 eragile horiek elkarrekin lanian ariko geanak, ez? Honek atzetik badu teorizazioa handi bat eta lan teorikoa handi bat badu, baina gero praktikan ekimenekin martxan ikusten dana, ez? Eta urte eta erdiako ibilbide hontan ja ekimenak ere ari dira ikusten eta ari gadenak ere ekimen horietaz gozatzen. Horrasira batean ere txarto goratzen ez badute proiektuen aurkezpen bezalako bat egin zenuten eta gero hori eta gero ja martxan jarri dira, zertan da orain ez, zenbat jarri izan dira martxan?
baitu hainbat sektore estrategiko martxan, bakoitzak bere abiadura darama, batzuk garapen maila handiago batean, bestatu gutxio batean, baina ekimenak ari dira martxan, ez? Baditugu martxan elikaduran, gero igual sartu gaitezke gehiago, ez? Zatzmat, baina bai elikaduran, bai zantzan, bai telekomunikazioetan, bai energian, ekimen desberdinak martxan, eta interesantena dana ez da udala bakarrik egiten nahi, ez? Udala herritarrekin batera. Hemen ikusi duguna da, honek bultzada eman dula herritar batzuk elkartu eta beraien artean ere udalari esateko zer behar duten, zer nahi duten, eta horrekin batea elkarrekin eraikitzen juteaz. Eta hori da Hernani Burujaben nahietako bat edo helburuetako bat, ez? Herritarrak modu antolatu batean udalarekin maila berean lanean aritzeaz, eta hori lortzen ari da. Eta aipatu dituzu hor ertzez berdin batzuk, eta besteak beste, ez? Goazen proiektu horietaz gehiago hitz egitera, hor esaterako baduzue proiektutxo bat martxan zaintzaren bueltakoa, ez? Egia da azken urteetan, gainera pandemiarekin, ez? Gehiago zaintza guztion ahotan dago, baina egia da horri irtenbideak emate aldera, ez? Proposamenak askotan geratzen direla gehiago sistema edo agintari handien eskuetan, eta herriz herriagian bestelako kontu batzuk aurreatu daitezke. Bai, zaintza hitz egiten dugunean, badirudi azken aldin, ez? Lehen lerroan jarri dela eta asko hitzen diten dela zaintzaz. Ez guk argi ikuste genuen, zaintza beharrak gero eta gehiago izaten nahi diala, baina zaintza hitz egiten genunean ezin genura alde batera utzi zaintza lanetara dedikatzen dian lanbaldintzak, ez? Eta uste askotan zaintzaren inguruko diskurtso askoan kamotz gelditzen diala, beste erpin horri begiratzen ez diotelako, ez? Guk argi genuen, zaintza sektore estrategiko bat dela, Hernani Burujabe bezalako plan estrategiko batean lehen lerroan egon behartzula zaintzak, beharraz aparte lan pedagogiko handia dagolako egiteko zaintzan ere, eta bi helburu markatzen ditugu zaintza sektorian batetik, zaintza behar hoiei hobeto erantzutia, eta bestetik baita zaintza lanetara dedikatzen dian hoien baldintzetan ere modu positibo batean eragitea, ez? Neurri zehatzak hartu ditugu, ez? Batetik etxez-etxeko laguntza zerbitzu publikoa dago, eta horria Hernaniko Udalak apostu importante bat egintzun, batetik ordu kopuru gehiago ematen ari gea, eskaintzen ari gea, eta esango nuke Euskal Herrian proportzioan ordu gehien eskaintzen dituen herrietako bat gehala, eta bestetik, inbertsio ekonomiko handi bat eginda, lehenengo aldiz langile horiek lan hitzarmen bat edukitzeko, ez? Hor, udalak esfortzu handi bat egin du, eta poztekoa da lehenengo aldiz lortu dalako langile horiek eukitzea, ez? Eta bestetik, berritzailea dan zerbitzu bat ere sortu dugu, edo programa bat sortu dugu, ez? Auzozaintza izena duna, hontan adineko pertsonen bakardadeei aurre egin nahi diegu, aukeratu gabeko bakardade horiei, eta batetik, identifikatzen ditugu pertsona horiek, beraiei esku hartze bat eskaintzen diegu eta komunitatean txertatzen laguntzen diegu. Baina era berean, lan hori egiten dute zaintza lanetan dabiltzan maitelan irabazi asmoik gabeko kooperatibako pertsonek. Bai, honekin lortzen duguna da, pertsona hauek bere garaian atzerritik etorritako emakumeak dira, zaintzara dedikatzen dianak, kooperatiba sortzeko lana egin zuten, eta udalak hitzarmen bat dauka beraiekin programa hortan parte hartzeko. Lortzen duguna da, beraiek lan estable bat eukitzia, eta lan jardunako parte bat formaziora ere dedikatzen da, eta kasu honetan euskerarekin adira langile hauek. Beraz, sare handi bat bai osatzen duela zaintzaren, aipatu dituzun proiektu hauek, eta nolako harrera izan du honek herritarrengan, ezta? Agian beste proiektuekin ere errepikatu daiteke, ez gauza berriak dira, eta herritarrak ere ez horretan murgiltzea. Bai, auzozaintza proiektu honek auzozaintza sare publiko komunitario izena du, bada bakardadean egon daiteken pertsona hori arreta ematea, baina komunitatera berriz ere bueltatzea da helburua, ez? Hortarako komunitateak prest egon behar du. Eta hemen programa honek urte bete du orain, eta 3 auzotan jarri genuen martxan, eta hor ezinbestekoa izan da auzo horietako elkarteen laguntza, ez? Nolabait ere, beraiek ere agente komunitario bezala ikusten dute, ez? Eta uste lortu degula debate hori edo hausnarketa hori kalera ateratzea, ez? Eta eragileek bere burua ikustea, gu adineko pertsona hauek sozializatzeko agente aktibo izan gaitezke, ez? Urtebete proiektu honekin, 15-20 pertsonen segimendu individualizatu bat egiten da, taldeko ekintza batzuk ere egin dira,
eta pertsona hauekin egotea eta beraiek kontatzen dutenean eta balorazio egiten dutenean gozoa bada, ez? Aurrekoan beraietako batzukin egon eta esaten ziaten, ez? Ni ez nintzen etxetik ateratzen, baina bain gogoa daukat etxetik ateratzeko, ez? Eta auzo bateko elkarteko kide batek esatezen, ez da zein diezuen hauei, ez diala gelditu ere egiten, ez? Merezi du, ez? Balorazio horiek eta feedback horiek jasotzen baldin baitugu, merezi du martxan jarri ditugun programa honek, eta esan bezala, proba pilotu bat egin dugu, baina pixkanaka herri osoan zehar zabalduko dugu. Gero beste kontutxo bati helduta, ez? Hernanik baduka bere txampon propioa, ez? Aurrela esan da oso kuriosoa egiten da, eredu nahiko badira honek merkatuan edo herriko merkatuan ere izango du eragin nabarmena izan ere, ez? Halakoetan kapitala bera udalerrian bertan mugitu da. Hori da. Bai, honen hausnarketa etorri zen, Hernani Burujabe plan estrategikoaren barruan, pandemia hasi aurretik hasi gina, baina pandemia nolabait azeleratu egin zuen, ez? Eta horra hausnarketa bat zegoen, ez? Esate genuen, diru laguntza publikoak, bono sistemak eta jartzen ditugunean, herritarrei mesede bat egiten zaie, eta mesedetu egiten dira, komertzio txikiaren nolabait bultzatzaile edo, ez? Baina bai ikuste genuen, ez, adibeda jartzearen, 40 euroko bono bat 50 bihurtzen danean, 10 euroko alde hori instituzio publikoa jartzen du, baina ez dago sistemari garantizatzeko diru publiko hori herrian bertan geldituko danik, ez. Horri bueltaka hasita, Ekilur kooperatibakin topo egin genuen, eta hauek badute sistema bat, eta haiekin hitzarmen bat egin genuen, ez. Eta nolabait da, hobari sistema bat. Kanpaina desberdinak egin ditugu, eta da, sare hortan dauden komertzioetan erosketa bat egiten degunean eta sistema honekin ordaintzen degunean errekarga bat jasotzen dugu, ez? Ez da gutxiago ordaintzen degula, baizik eta hobari bat jasotzen dugu berriz ere komertzio txikian gastatu ahal izateko, ez? Sarean dauden horietan. 80tik gora establezimendu daude sartuta, 600 gora bazkide, eta azkeneko kanpaina, Gabonen inguruko kanpainan egin genuen, eta datuak argia dira, sartudan diru publiko bakoitzeko, edo sartudan euro publiko bakoitzeko, 6 euro inbertitu dira. Eta 6 euro horiek ibilidia, euro publiko bakoitzeko 6 euro ibilidia edo dabiltza Hernaniko komertzio txikitan bueltaka, ez? Sistema oso kompletoa den sistema bat da, komertzio txikiarekin edo merkataritza txikian apostu egin deguna eta horra abiatu deguna, baina Hernani Burujaben dauden eragile eta sektore desberdinetan zehar lerroa izan daitekena, eta zergatik ez, eta lantzen ari gara udalak berak ere sistema honekin kobratu ahal izatea, ez? Bai ordainketak egin, baina baita bere zerbitzuen kobraketak ere egitea, ez? Datuak oso onak dira, irailean hasi ginen kanpaina bat egin genuen iraila aurrea bitartean, Gabonetan beste bat egin genuen, eta ez dugu sistemarik eduki emaitza hau eman dunik. Bai, ez, egia da ibilbidea ez dela luzea, eta badirudi ez, ikusiko dugu orduan ez, horrela jarraitzen duen. Eta hori ere, aipatu dugu ez, herriko merkataritza bera, eta hor bada beste afera bat, baduela harremana ez, herriko, edo ez, inguruko elikagaiena izango litzatekeena ez, horrekin nolako esku edo harremana duzue? Beste sektore estrategiko bat, ez, elikadura burujabetza edo esaten dioguna, Hernani Burujaberen barruan, ez. Eta zan, nola egin plan bat, Hernanin sortzetik, Hernanin kontsumitzeraino, ez? Eta bide hori guztia erresteko, ez? Eta lehen esate genuen bezala, ez? Maila teorikoan esate genuen hori, ez? Nola egin udalak herritarrekin batera eta sektore ekonomikoekin batera. Hemen lortu dana da, lehenengo aldiz Hernaniko abeltzan eta nekazarien elkarte bat sortu dala, ez? Bultzatu dala. Eta horrekin, Hernaniko udalak hitzarmen bat egin dula, diru bat bideratu dula hortara, beraiek dituzten beharrei asetzeko, ez? Elkarte bat sortu da, beste bat ere, kontsumo elkarte bat ere sortu da, herrilurri zen aduna, eta bi elkarteak elkarlanean daude denbora osoan, esate genuen zirkulo osoa itxi ahal izateko, ez? Hernanin ekoizten dan hori, Hernanin bertan kontsumitzera, ez? Elikadura plan oso bat diseinatzen ari gara, egun hautan aurkeztuko deguna, eta tartean bai egongo da neurri garrantzitsu bat hartuko dana transformazio gune bat edo sortzearena, ez? Hau da, badia hainbat produktu ekoitzi daitezkenak eta momentuan kontsumitzen edo saltzen ez badia galdu egin daitezkenak, ez? Transformazio gune honetan nola egin Hernanin produzitu dan hori transformatu eta beste modu batera kontsumitu alizateko modu erakargarriago batean, ez? Orduan, nolabait ere zirkulu guztia isten ari gea.
Eta zirkulo horretan ere ez bada jasangarritasuna, eta horretaz ere hitz egin barra daukagu, gainera batez ere azken hilabeteetan, hainbat proiektuta zitzaitun da telebistan, lehen kasik ez zenituen ikusten ez nuen ezagutzen, energia gora eta bera, eta Hernanin ere horri bidetxoa ireki gura izan duzue. Bai, jasangarritasuna bada gure proiektu estrategikoaren zeharlerrotasunen bat, eta energia bada ere beste sektore estrategiko bat, ez? Energia burujabetzaren baitan ere, Hernanin sortu da Enerkom izena duen energia komunitatea, beti ere irabazi asmori gabeko energia komunitate bat, nik uste hori azpimarratzea ere garrantzitsua dela, ekimenak aurrera eman daitezkelako irabazi asmorik gabeko dian eragileekin, ez? Eta hala ari gea egiten. Komunitatea sortu da, 100 gora bazkide bagaude komunitatean, udala bera bazkide bat gehiago da, eta hemen dagoen plana da, jada hasi dira eraikitzen, eraikin publikotan udalak albidetuko du plaka jartzea, plaka fotovoltaikoa jartzea, eta hor sortzen den energia aprobetxatu ahal izatea komunitateko bazkide dianen artean, ez? Ere, sortzea eta gero konpartitzea, ez? Konpartitua edo deitzen zaion sistema honetan. Ze mundu guztiak ez dauka etxe bat edo telatu bat nun plaka jarri, eta mundu guztiak ez dauka inbertsio hori egiteko dirua, ez? Orduan zertarako dago udala, gutxien daukan tenoiei lagundu ahal izateko, ez? Orduan udalak baliabideak baditu, jartzen ditu, eta udalak egiten duna da errestu energia hau etxe gehiagotara iristia, ez? Izan ahalmen ekonomikoa edo ez izan. Eta horretaz aparte, ez da aipatu dugu hainbat ertz badirela, badude teknologiak ere, baina bestak beste, gustatuko litzaiake galdetzea apur bat pobrezaz eta bazterketa sozialaz, ez? Izan ere, ez ditugu bizi garai bat ere xamurrak horri dagokionez, eta ea kontatu aldi guztunez, kasu honetan edo alor horri iritzita zein den Hernaniko egoera. Hernaniko egoera ez da desberdina beste herrietatik, ez gehiago edo ez gutxiago, ez hobeto ez okerro, ez? Zoritxarrez, krisi garaiak daudenean beti gutxien daukatenak ateratzen dira kaltetuenak, Hernanin egoera horiek baditugu, hausnarketa egin behar deguna da, egoera horiek nola aurre egin, ez? Eta gure plan estrategikoan Hernani burujaben ere badago hori buruan, ez? Modu asistentzialista batean egin behar degun pertsona hauen hartatzea, edo pertsona hauek tresnak eta baliabideak eman behar dizkiogun beraiek beraien bizitzan aurrera egiteko, ez? Adibide batez, aipatzen genuen energia komunitatea oraintxe aipatu degula, ez? Udal guztiak dauzkagu energia pobrezian dauden pertsonentzako diru laguntzak, ez? Eta zergatik ez energia pobrezian dauden hauei energia bera eraman, ez? Eta horregatik esaten genuen energia komunitatea eta kontsumo autopartekatuarena, ez? Ez dauka nahi zergatik ez diogu energia emango, ez? Usted ere behar gehien dutenei laguntzeko beste paradigma batean sartuko ginatekela, eta nik uste etorkizuna hortik datorrela, ez? Laguntza guztiak ondo daude, baina hausnarketa egin behar degula. Laguntza askok badutela ere etiketatze bat. Eta uste erakunde publikoek hortan hausnartu behar degula eta beste mota bateko laguntza sistemak herritarrak ahaldunduko dituen laguntza sistema jarri behar ditugula martxan. Beste gai batzu helduko diegu ez, izan ere, hemen esan dugu ez, abanikoa zabala baduz hori arakatzea baino ez dago, badibideak ikusi eta ikusteko ere ez, bilbideak egin daitezkela. Eta honetaz, aparte esan bezala, orain gutxi udalerrian izandako eskubide urraketen bueltako txosten bat aurkeztu duzu ez, horretaz zer gehiago kontatu aldi guztu ez, izan ere azken aldian memoriarekin lotuta ere bagabiltza urrats asko ikusten, eta hor Hernanitik ez heldu gura izan diozue, ez, hauspo horri. Bai, Hernani bai izan dela azken hamarkadetan violentzia politikoa neurri handian jasadun duen herri bat, ez? Azken 40 urtetan lan hau izan da 1960tik gaur egun arte, 1056 giza eskubide urraketa jaso dira eta 707 biktima. Zenbakiak ikeragarriak dira, ez? Lanketa hau 2014an edo hasi izan, ez? Garaiko udalak eta bertan zeuden alderdi edo udal talde politiko desberdinak adostasunez bizikidetza lantzen hasteko erabaki hartzen dutenetik, pauso desberdinak emantzian, eta 2017an Arantzadi Zaintza Elkarteari enkargatu zitzaion dokumentazio lan hau egitea, ez? Txostena aurkeztu eta azkeneko nolabait ere, azkeneko pauso edo mendana liburu aurkezte izan da, ez? Esan bezala,
asko sufritu duen herria da, sufrimenduak oraindik ere badiraute, oraindik ere bukatu ez dialako, baina horiek denak ezagutarazi behar dira. Ez? Pertsona batzuk beraien testigantza eman dute izena bizenekin, beste batzuk ez dute izena bizenik eman nahi izan, beste batzuk ez dute testigantzarik eman, baino artxiboan eta datuak badaude. Uste bakoitzaren, liburu hortan agertzen dian, biktima bakoitzaren erritmak errespetatu gen behar ditugula. Eta nik uste udaletik, udaltalde politiko guztiak hortan bat eginda saiatu gehala. Eta esaten genuna, herriko egia jakin behar dugu. Ez? Aurrera egin ahal izateko, ez? Bizikidetzan pausoak eman behar balin baditu, jakin behar dugu aurretik zer dan gertatu dana. Eta liburoi hortarako tresna bat da. Ez gertatu danaren inguruko relato bat egiteko, bakoitzak bere relatoa egingo durako seguraski, baina gertatu dana hor dago eta hor datuak daude, eta argi eta garbi agertzen da, Hernani asko sufritu duen eta sufritzen ari den herria dela. Bai, ez azkenan errekonozimendurako tresna bera bada. Lehenengo pausua, ez? Biktima horien rekonozimendurako lehenengo pausua bada gertatu dana jakitea, ez? Zer gertatu da, zenbat biktima daude, eta horrengo pausua, eta horrekoan udaltalde politiko guztiek gauza bera esate genuen, ez? Horrengo pausua bada biktimei errekonozimendu hori egitea. Gero bestaldetik izan zirelako, izeneko txokotxo bat ere inauguratu duzue. Zer dakar honek, izan ere berritasunik ere honek badakar apur bat ez, bai lantzen den gaiari, eta bakarrenetariko ez, bigarna edo ez daki den hori, zu kontatuko jazu beto. Bai, bigarrena Euskal Herrian, lehenengoa Derion dago, eta hau beti esaten dut, eta aurkeztu dugun za desberdinetan, ekitaldi desberdinetan, eta aipatu dut. Udalarentzat xumea izan daiteken egitasmo bat balin bada, udaltalde guztiari, gobernu talde guztiari asko bete digun proiektu bat izan da, egitasmo bat izan da. Ustet, erakunde publikoak bagaudela lan ezigarri bat egiteko, pedagogia egiteko, eta ustet, dolu perinatala hain tapatua, hain gordeta dagon gaia azalaraztea, kasu honetan udalaren lana bazala, ez? Prozesua oso politia izan da, ikusita dolu perinatalaren atzan dagoen sufrimendua, baina oso modu xumean abiatu genuen, ez? Herritar bat nerekin jarri izan zuzenean harremanetan, esan ez bere etxan ze gertatu zitzaion, Esti Zeberio eta Dani Llopis, bikoteari, gertatu zitzaien, 24. astean okerrez banago, umea galdu zutela. Eta berak adierazten du ez, berari umea erakutsi zioten, baina ez zioten aukerarik eman ume horrekin zer egin edo gorpuzki horrekin zer egin, ez. Eta berak, hori landu edo lantzen jundanean, konturatu da, olako galerak gertatzen dianean, errituak egiteko espazio fisikorik ez dagoela. Eta horren harremanetan jarri zen, eta zeitun ulertu genuen. Segituan konektatu genuen bere minakin, bere beharrarekin, eta jendartean zegoen behar horrekin, ez. Orduan, basatizut oso modu xumean, hau hasitzen zinegotzi bat eta biak pasiatzen hilerritik gune egokiena bilatzen. Argi genulako bazter batean ezintzula izan, eta orduan hilerriko sarreran dagoen gune zentral batean kokatu dugu, artista batekin, erraniar artista Satxajaroekin jarri ginen harremanetan, berak bere proposamena egintzun, eta izan da talde lan bat, bai sufrimendu hau izan zuen familiarekin, eskutsik elkartearekin, artistarekin eta udalarekin batera, ez? Eta orain aste bete inguru edo aurkeztu genuen da esan bezala, Gertutik gertatu ez bada sufrimendu hau ulertzea zaila da, baina inauguratu genuen egunean ikusi genuen benetan dolu perinatalak zer nolako mina eta sufrimendu eragiten duen, ez? Zenbat familia gerturatu zian, eta asko gertukoak zian, eta ez genekin gertatu zitzaiela, ez? Eta oso betegarria izan zen guretzat familia horiek eskerrak ematearena, ez? Nolabait min hortan lagundu balin badezakegu, ustet udaletik oso pozik egon gaitezkela, ez? Hernanin kokatuta balin badago ere, Gipuzkoako bakarra da Euskal Herriko bigarrena, ez da hernaniarrei zuzendutako espazio bat, hemendik ere, mundu guztiak fase hontan balin badago, behar hori sentitza balin badu, Hernaniko hilerriko ateak irekiak ditu eta izan
zirelako txokoa ere beraien eskura dago. Eta bukatzeko, sagardoak ere egiten du ospetsu, Hernani, eta orain txotx garai betean aurkitzen gara, ez? Horre kanpaina bat aurkeztu zenuten, hasieran bai eraso matxistak eta rasistak prebenitzeko, eta ez horren bueltako kanpaina berria, gainera hor, interesgarriare iruditu zitzaidan, ez bereziki, pedagogia aldetik ere, ez, ostalariekin harremana izan duzuela hau aurrera ateratzerako orduan, nolako esperientzia izan da, izan ere ez da inoikoa, ez, alako formakuntzak abian jartzea. Bai, ostalariekin azken urteetan elkarlanan gabiltza formakuntza desberdinak emanez eraso matxista edo arrazistari gertatuko balitz ze protokolo dagoen eta martxan nola jarri, erantzun ona dauka, ostalarien partetik beharrezkoa ikusten degulako. Sagardoaren kulturan, sagardoaren munduan txotx garaia bada, seguraski ez, seguru, jende gehien erakartzen duna, ez? Oso garai politxe izaten da, sagardoaren mundua ezagutzeko, Hernanin eta inguruko herritan sagardoaren lurraldean gure izaeraren parte bat badagalako, ez? Gure baserriak eta gure ingurunea defini ezin litzateke sagardorik eta sagardoaren kulturari gabe, ez? Sagarri gabe eta gabe. Kanpaina hau zertara dator. Gu oso pozik gaude, ez? Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo sagardoaren munduaren eskaparate izatearekin. Baina kanpainonek eta luzatu den espotak argi esaten du, sagardoa ez da aitzakia edo zer jarrera izateko, ez? Edo zer jokabide izateko, ez? Jokabide desegoki asko izaten dira, askotan emakumeek LGTBI kolektiboko pertsonek edo pertsona arrazializatuek sufritu behar izaten dutena, eta askotan sagardoa aitzakitzat jartzen da, ez? Ez, sagardoa ez da arazoa, ez? Arazoa da norberak izan dezaken jarrera, ez? Eta hau bazan, nolabaiteko deialdi bat, ateoak irekita daude, etorri, gozatu sagardoaz, gozatu Hernaniz, gozatu sagardoaren lurraldeaz, baina duzen jarrera ez dugu onartuko, ez? Ez erabili sagardoa aitzakitzat, ez? Norberak hartu dezala bere burarekiko ardura, eta ingurunekoek ere, beraien inguruan dauden pertsonena ere, ez? Ze espota izan da, igual oihartzun gehien izan duna, ze izan du oihartzuna, baina kanpaina honetan beste lelo batzuk ere bazeuden, ez? Eta bat da oso sanguratsua eta oso interesantea dana, ez? Eraso bat, eraso izaten jarraitzen du, baita zure lagunak egiten badu ere, ez? Eta uste, ardura kolektibo hori ere hartu behar degula, eta ez egokiak diran jokabidak dauden horietan, gure inguruko jendea ere gelditu behar degula. Eta hortaz aparte datuak aurrerago ezagutuko ditugu, baina tira ez, oraingoz nolari da izaten aurtengo denboraldia bera ez, jende esan duzu ez, jende pila bat joaten da Hernanira ez, horretarako lekua baita eta guzti gustatzen zaigu izan Nafarroatik eta Bizkaitik ere eguntxo bat behintzat pasatzeko. Datuak normaltasunera bueltatzen ari dira, ez? Azkenean 2019ko urteko datuak dauzkagu datu normalak, izan 2020an pandemia dela eta erdi gelditu zen txotx garaia, 2019ko datu horietara bueltatzen ari gara, ez? Egia, txotx garaia gero eta nolabait luzeago izaten ari da, ez? Jendearen afluentzia gero eta lehenago haseten da, eta gero eta beranduago bukatzen da, ez? Ja, urtarrila bukaeratik ere nabari da jende gehiago etortzen dela. Sagardogileek aipatzen dute pozik daudela, daukaten harrerarekin, Hernanin ere ikusten dugu jendea badatorrela, eta badakigu, hemendik aurrera martxoa izaten dela garairik eta esango nuke jendetsuna, ez? Jende gehien etortzen dana, ez? Baina, valorazio positiboa da, gaur-gaurkoz oraindik ere zorionez esan dezakegu, ez da, kanpaina funtzionatu duen edo nola izan den, baino jarrera egokiak izaten ari diala, eta horri eutsi nahi diogula, jendea animatzen dugula etor dadila sagardo mundua ezagutzera, etor dadila Hernanira ondo pasatzera, baina beste ere ondo pasatzen utzi ezagutela. Baina, horrela izaten jarraitzen duen, eskerrik asko Xabier gaur gurean izatearren. Zoi, gonbidapenagatik. Eta jarraian bueltatuko gara solasaldiari ekiteko. Egunon, Osmaiko zingara. Eta zuek ez, Donostiako Kontxatik agur bero bat bidali nahi dizuegu bizi musika saiokoei, bereziki gure bideoklipa aukera, gure azkeneko bideoklipa izan den aukera paregabea ikusteko ikiko duzuelako, nola dizena gure kantuak? Etxai asko ditut. Hori da, eta bertan nire ipuria ikusi ahal izango duzue, zorionekoak zuek, ondo izan eta segi hortan, aio! Nora goiz garikoitz. Tik. Espainire.
begirada lizun. Zerote dago aurrean bide luze honetan, zalantzen itxasoan olatu egin dantzan. Zeharo ezkor, zero hilkor, herriko mozkor, izuta jator, yeah. Topo ingo dugu lurrastiko zazkor. Itxu, mundu, gor, utzu zakon, zizari odoi, eren, zuge, dragoi, zago tarratoi, epeta gozo, etxai arerio, eraso eroso, zirko baiazo, ez zaitez izan inozo, bra! Etxai asko ditut, zindagizut, benetan diotxut, guzti zurrut, gura nautzut, ikerri zaitut, irribarre ilun, begirada lizun. Puedo ver como las olas pelean por tocar tu piel. Tira, ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari ekiteko unea, eta hortarako gaur nirekin hemen ditut albo banatan Carmelo Landa eta Maialen Freira, ondo etorri. Bioi. Tira, hasiko gara, apur bat euskara, euskal kultura, eta euskal identitatea bera mintzaitzat hartuta. Izan ere, polemika sortu du ITV-biko Akelarre saioak azken asteetan, jende asko kiraingarritzat jodu hau Twitterren bueltan, asisten, horreren badakigu beti ere zare sozialek izan dezaketen boterea ala ez. Ez dakit zuek ikusi duzuen saioa bera? Nik polemika eta gero ikusi dut. Normalean egi estateko ez dut ETV bi ikusten, eta baina hain zuzen Twitterren ikusi nituen irudi batzuk eta fragmento batzuk, eta niri neuri ere oso iraingarria iruditu zitzaidan, da nik uste dut euskaldunokiko errespetu falta ikaragarri bat agertzen dela. Eta harritzen hau, ETBek beharko luke bestelako jarrera bat, ezta? Ja, ETB bi kanala bera nik uste eztabaidagarria dela, ETB sortu zen ez du ahaztu behar lehenengo helburu nagusi batekin, eta da euskara bultzatzea eta bermatzea. Eta, gero sortu zuten ETB bi gazteleraz, da horrek ez dio bermea handirik ematen euskarari, ezta? Baina gainera, ETB bik hartu du leku printzipala katean, eta ETB bat nahiko bigarren mailan utzi dute tamalez, eta horrez gain orain sartzen dituzte alako programak, ezta, gaztelera utzez, eta gainera, euskararen inguruan, euskaldunen inguruan egiten dituzten balorazioak, benetan iraingarria dira eta ikaragarriak adibide batzuk ikusi nituen, Unai Elorriaga idazle, euskaldunen artean aski ezaguna eta apreziatua, Perako tranbia novela famatura egin zuenetik, eta, tratatu zuten, nik uste modu oso baldarrean, ez da, nor da, eta, liburu bat idatzi du, esan zuen batek, eta hola, ez da. Eta gero, oso friboloa, Valeria Arroz izeneko aurkezle hori nik genuen ezagutzen, Getxostarra omen da jatorriz, baina usteot bizitza guztia eman duela Salamanca, Madrilen eta hola, eta ematen du parakaidista bat, etorri berria ona, eta egiten dituen komentarioak benetan harrigarria dira. Nik ez dakit mespreso handiagorik ager daiteken euskararekiko eta euskal kulturarekiko, ez da. Beraz, larria da, oso larria da, eztabaida egonda, ETB-rekin lotura handia duen jendeak ere kritika zorrotzak egin dizkio, eta gainera dago konparazio bat. Duela 5-6 urte, euskaraz egin zen programa bat, gazteleraren inguruan, eta erdaldun batzuk nolabait ireindua zinditu ziren, protesta egin, da ETB-ek zuzendaritza berehala kendu zuen programa, da barkamena eskatu zuen. Kasu honetan ez bakarrik ez du barkamenik eskatu, ez inolako esplikaziorik eman beharko du parlamentuan, baina ez du eman, eta gainera luzatu egin dio kontratua, udar arte gutxienez, orduan, iruditzen zaidia, errespetu falta ez dela bakarrik aurkezleena, da ETB berarena, eta zuzendaritzak nik uste kontuak eman beharko lituzkela berehala.
Bai, ez izan ere horrez, humoraren izenean edo txapelorren azpian, berez, sartzen dute ala ere ez, bada horrez tabaida ez, humorean, ondik eta nola egiten den. Nire ustez humorea ez da errespetu falta egitea, ez? Eta Carmelok bai aipatu da aurkezlea, baina nire ustez aurkezle hori biktima bat da, ez? Matxismo puntu batekin sortu dute programa hori. Programa da neska eder, rubia, argal bat, plato baten sartu behar dutela, eta ez da ezagutzen elkarrizketatu behar daun pertsona. Hortaz, hori bai bilatu dute, ez? Euskal Herrixan jaiotako emakume bat, baina euskarazko kultura eta euskara bera ez dagoena ezagutzen, hori bai estrategia bat zen, programa honen nondik norakoa horrela nahi dutelako eman, neska tonta, hutsa edo horren itxuragatik hori barre egitea, eta hortarako badaz beste programa batzuk, Sé lo que hicisteis, Patricia Konderen neska hori bai tontatzat hartzen zutela, eta hori bai ekarri nahi zituzten eta ekarri nahi dute, eurek uste dutelako horrek arrakasta handia dutela, horrelako programak, eta ikuslea bai Madrilekoa da, hori bai ezin dugu ahaztu, telebista publiko, Euskal Herriko telebista publiko batean, segatik kontratatu Madrileko ekoizleak edo hemen ez da, edo hemengo kultura, programa barregarri bat edo komiko bat egin nahi baduzu, ondo dago, bai, noski, badaz asko, eta gainera, nik ezagutzen ditu, bai, adibidez guazemank eta lakuak, arrakasta, ez dakit asko, baina bai ezagunak ziren, ez? Horrelako zerbait egin, bai, nire ustez formatu eta programa berriak sortu beharko lituzke ETB-tik, eta Carmelok esan dago moduan, ez? ETB bat zapaldu ez zezan, ez? ETB bat ez daukolako arrakasta askorik, ez? Pelota ez ezik beste programa batzuk ez dira ikusten, eta hori errealitate bat da, eta hori aldatu beharriko baldin bada, aldatzeko ez, baina ez Euskaldunon itxura zikintzen. Bai, ez da orain ikusiko dugu aldekoa bera, ez, legebiltzarrean aurki, azalpenak ematen ez, egia da, alakoak gertatzen dira, edo antzeko kontuak gertatu direla ez dela lehenengo aldia, eta, azalpenak eman marko ditu, eta ea ez, ze neurri hartuko dituen ere ez, galdetuko diote ez, hala ere, neurriak ikusi ditugu, izango dela, euretako bat programa, bera luzatzea ez, nolako responsabilitatea suposatzen du honek. Hori da, nik ez dakit aldekoak, hau da, oraingo zuzendariak, azalpenak edo aitzakiak emango dituen. Hori, bildur naiz bigarrena gerta daitekela, ikusiak ikusita, ez da, dagoeneko. Baina azalpena nik eman ditzaket, nik eman ditut urte askotxo EITB-ko administrazio kontseiluan parlamentua gala izendatuta, ez da, eta nire bestekide batzukin. Eta saiatu gara behin eta berriro, batetik ETB bat, hau da, euskaraz egiten den, jatorrizko euskal telebista, esango nuke, hobetzen, eta ez da saia, zeren programazio hartzen badugu orain denporaik ez daukagu, baina parrilla hartzen badugu oso erresa da, hobetzen hori, fikzio gehiago egin, programa originalak egin, asteburutako programazioa erabat aldatu, eta jotak, eta txotisak, eta balsak, eta lakoak eman ordez, programazio desente bat egin, kirolarekiko dagoen hiper programazio hori selektibo egin, selekzionatu, aukeratu, eta beste bat albistegiei garrantzia handiagoa eman medios eta hornituz da bar, ez da, gauza asko egin daitezke, baina hori kenduta saiatu ginen behin eta berriro zentzu horretan, ez da, eta inkluso planteatu genuen zuzendari propio bat izatea ETB batek eta Euskadi Irratiak eta hau da euskaraz egiten diren komunikabideak propioa, autonomoa eta berak garatu. Ze gertatu da? Nik ikusi nuen oso argi administrazio kontseiluan hango zuzendari orokorrak gaur egun EAJ-an ordezkari maksimoa denak, ez da, Andoni Ortuzarrek, benda berriro ipintzen zuen eredu modura Telecinco. Hori gertatzen da, zure eredua baldin bada Telecinco, ateratzen diren programa dira akelarre hau esalakoak. Zure helburu principal da segurueni bakarra bada jentea eulia bezala tarta bat ipinita erakartzea, edozein tarta, eta tarta hori, badakigu euliak gehien erakartzen dituen produktua zein den, ez da?
ez dut aipatuko, badakigu zein den, nora doa zen, eulitzarrak batez ere, hori gertatzen da. Esan edut, hor dago, egin beharreko kudeak eta aldaketa sakon badago egiteben, sakona. Eta esango nuke oso fondora, baina hasi behar da zuzendaritza horretatik. Esaldi txinatar zar batek esaten du, arraina hasten dela usteltzen burutik. Ez da, biztan da, EITB-ko argi eta garbi esan behar dut, buruzagitza ustelduta daula aspaldian. Osea, Labaienek eta hauek sortu zuten EITB eta oraingoak, nik uste dut ez daukala zer ikusirik. Orain gerota gehiago nahi dute Telecincoren antzegotasuna hartu, eta, klaro, ondorioak hauek dira. ETB bat txarra da. ETB bada abandonatua, hori da arazoa. Neurri handi batean abandonatua. Euskadi Irratia nahiko emisora hona da, lortu du. Eta gaur egun adibidez, ari dira Kievetik transmititzen, bitartekoak ere ipini behar dira, horretarako noski. ETB bat, abandonatua da. Da nik uste Euskaldunon kultura abandonatua dagoenetik, ondorioak biztan daude ez da. Entzungu aldekoa, baina badira albiste gehiago azken egunotan ez, legebiltzarra aipatu dugula, ez, hortik ere batozenak, eta udaltzen guztiek pistolaz patruiatzea proposatu dute orain, ez, nola jaso duzu berria, Maialen? Gure kuadrian udaltzen badaukogu, eta oraindik ez dut berarekin komentau, baina nire ustez ez da normala, halakoa neurri batzuk proposatzea, ez, zetako. Beharrezkoa da, nire ustez, nire lagunarekin hitz egin da, edo udaltzainak askotan sentitzen dira, bebai, abandonauta, ertzaintzarekin konparatuta, eurak medio gehiago dituztelako, edo, euren lana, interesgarriagotzat hartzen dutelako, ez? Behar bada, bi gorpuen arteko elkarlana babestu beharko lukete eta euren artean ondo konpontzeko eta ez hainbeste pistola bat emun, ez? Nire ustez, bi gorputan, bai udaltzen duen artean eta bai ertzaintzaren artean, ego asko daude, ez? Maskulinitate oso frakila. Eta horregatik alako halako jarrerak egiten dituzte, ez, ikusi dugu aste honetan, Romon, getxon zelako jokabidea egin dituzten, pertsona nagusien aurka, gazteen aurka, ez, bortitzekeriak eta jipoitzen. Halako gauzak dira begiratu behar dituztenak eta ez arma gehiago eman pertsona horiei, ez. Bai, ez, izan ere orain artean dagoeneko zalantzan izan da, ez, uste dute polizia, uneko 80 dagoeneko bai eramaten duela pistola bera gainean, berez hori zalantzazkoa izanik orain ez mundu guztiak eramatea albidatu nahi da. Bai, hor bi kontu daude, ez da, lehenengo prozesua hau bera nola ari den osatzen Jaurlaritzaren aldetik. Nahiko modu sekretistan, eta gauzak argi izateko gezurrak esan ez ere bai, esan ez gabiltza horretan, ez dugu tratatzen hori, eta ari ziren tratatzen, baina aparteko batzorde batean, ez da. Eta, talde parlamentarioak, bigarren talde parlamentarioa adibidez bildu baztertuz elkarrizketa horietatik, eta aprapos pentsatuta gainera baztertzeko sistema bat, ordan, hori ez da gardentasun demokratiko. Precisamente, hori batetik. Bigarrenik, ze seguridade konzeptu dago hor, nik uste dut hori dela kezkagarriena. Ze eredu hartzen da, lehen Telecinco esan dugu telebistarako, hemen badirudi, gerota gehiago, Ipar Ameriketako, hau da, Estatu Batuetako eredu poliziala hartzen ari da. Eredu hori oso kezkagarria da, ikusi dugu eredu polizial horrek ze ondoriok izan dituen, Estatu Batuetan, oraintxu, ez da? Hori da nahi duguna hemengo polizia, lekuko poliziarentzako ere, nik uste dut benetan kezkagarria da. Segure gehiago ez du esan nahi arma gehiago eta arma hilgarri gehiago erabiltzea ez du hori esan nahi. Lehenengo egin ez dena, da benetan larria da frankismotik eratorria den, neurri handi batean eratorria den polizia, eta transizio ditu honetan sortutako edo birsortutako ertzaina, eredu polizial hori ez da aldatu. Nik uste ertzainak erentzian hartu duela
polizia frankistatik gehiegitxo. Partaideetan, hori begiratu beharko genuke, zema Guardia Zibil, zema polizia Espainiar dagoen ertzantza, zema militar Espainiar, eta gero moduetan ere bai. Tortura hor daukagu, tortura kasuak bai, milaka dira, baina horietatik ehundaka batzuk ertzantzak egindakoa dira. Orduan, eredu poliziala eta tokiko polizian ere, udaltzainetan ere, beraztertu egin behar da, aldatu egin behar da, sakon, polizia demokratikoa zer da. Askotan ipintzen da bobi inglesen eredu, ez da? Bobiek ez dara mate pistolarik, ez dara mate. Gipuzkoan gaur egun, arrasaten adibidez, da leku askotan, ez dute zuzko armarik erabiltzen udaltzainek. Seguridadea egoera larriagoa da arrasaten Bilbon baino, ez dut uste, ez da? Orduan, seguridadaren oinarria da lehenengo berdintasunean oinarritu behar da, marginazioaren kontra egin behar da, ze hor sortzen dira jatorrian seguridad arazoak, marginalitate eta egoera injustuetatik jentea edo matxinatu egiten da, edo bestela beste bitarteko batzuk erabiltzen ditu, eta bigarren polizia eredua. Polizia ez da erreprimitzeko daen zerbait, polizia batez ere da jendea babesteko. Eta zuzko armak ez dira inoiz babes armak, eraso arma dira, ez da? Elementu horiek aztertu behar dira beste ikuspegi batez. Hemen, bi ondorio, bata, EITB-ren zuzendaritza eta bigarren nik uste poliziaren zuzendaritza eta seguridade konzeptua aldatu beharko lirateke. Bai ez, baina hor badago segurtasunaren kontzeptua nola ulertu egiten den, eta bestetik ere ez horrasi dira zehazten noiz erabili halko luketen, basuzko arma hau, eta beharrezkoa denean bakarrik, eta horre ere ez nork edo zer da beharrezkoa suzko arma bat erabiltzeko. Hori da, non dago limitea ez dakigu, eta Karmelok esan dago moduan, guretzako, ni pertsonalki ez dut polizi baten babesa sentitzen. Polizi bat ikusten dut eta beldurtzen nau, batzutan. Ez dauko, normalian eurek die gure babesaren alde egin behar dutenak ez, eta hori ez dut ikusten, ez dut somatzen, eta bebai Karmelok abipatu dago arrasaten ez daukate armarik, eta eurak saiatzen di ez, alguazil moduan euren burua esan ez gula azai, batzuekin gaz, ez dakize, baina hori ez dute lortzen, gehienetan. Jentea ez da poliziaren alde. Eta hori pena bada, ez? Behar bada euren itxura aldatu beharko dute, eta hori demostrau, justo, erromoko manifestazioetan edo edozein manifestazioetan zei jarrera mota hartzen duten, ez? Eta zein kontra daz. Nik uste dagoeneko euskaldunok esperientzia daukagula, eta esperientzia eta ez oso aspaldikoa, oraintzukoa ere bai, eta esperientziak esaten digu, zemat eta arma arriskutsuago erabili poliziak ez gaudela gu seguruago, baizik eta arriskua handitu egiten dela, ez da? Da adibide bat jarriko dut, Inigo Cabacas. Ez zen pistola bat izan, baina izan zen arma hiltzaile bat, hilgarri bat, pelota hori, gomazko pelota hurbiletik botata. Bueno, hor irizpidea gorde zen, hau da, ezinbestekoa zen pelota horiek erabiltzea Kirruli tabernan, han kale iztu hartan atletiaren partidu baten ondoren, frogatu da ez, da? Eta aldiz, erabili zituzten, hil egin zuten mutila, eta gainera gero eskua garbitu. Hor non dago arazoa? Ez, armaren erabilera, ez da bat ere komenigarria, poliziak espadaki nola eta zein den bere funtzio nagusia, ez da reprimitzea, ez da jentea jipoitzea, baizik eta jentea babestea, ez da? Eta beraz ereduan dago arazoa, eta agintarietan. Badakigu, noiz gertatu zen hori, nor zegoen barne kontseiari, oraintsu hilden PSOEko buruzagi bat, ez da? Eta PP eta PSOE zeuden jaurlaritzan orduan, PSOE PPren laguntzaz, eta hori gertatu zen, orduan, eskara fidatzen, nola fidatuko gara horrela jokatzen duen polizia batez, nola emango dizkiogu zuzko armak? Ez da egokia, lehenengo aldatu behar da, poliziaren jokabidea eredua, kultura hori aldatu egin behar da, eta gero ikusi zeintzu diren neurri proporzionalak.
Bai ez, orain gainera ez da albiste bakarra iritzi den apurra segurtasunarekin lotuta ez, komentatu genuen agian ere ez, labanak eta alako armatxuriak edo esaten zaienekin ere ez, hainbat kontrol ezarri nahi zituztela, eta zuk aipatu zu ez, Erromoko oraingo kasua ez, alakoek azkenean ez, segurtasuna zain beste hitz egiten denean ez, badirudi toki batzuetan bakarrik nahi dela ez, horixe ziurtatu, eta gero ez, kalean Erromoko ez zahar eta gazteen ez, batuketa leku batean ez, ikusita gaur bertan eta aste honetan ez, zer dena gertatzen ari dena. Hori da ez, nire ustez hemen kontzientzia falta dago ertzaintza eta udaltzainen artean ez. Informazio falta edo ez dakite zer dan berdintasuna, ez dakite zer dan homofobiaren aurka egotea, eta gainera askotan irtetzen die kalera justo manifestazio horietan euren kontra, ez zaie inporta pertsona nagusi bat izatea, ez, Erromoko arkazietan eta bideoetan ikusi dugu ez, zelan altzatzen dute 72 urteko edo 74 urteko emakume bat, eta ez zaie asola emakume bat izatea, ez zaie asola 74 urte eukitzea eta jendiaz txilixok azaten zauen ez, gaixorik da hola, ez dakize, eta alakuak. Eta, bueltatu zuten, baina, imagina hau, ez, erueten badute. Ez dakit ze dagoen euren burutan, ez, eta Carmelok esan dago moduan, Inigo Cabacas pasau zanean, ertzaintzaren sindikatoren buruzagia izan dakoa, jala gutxi artez, esan zauen, desde entonces impera el buenismo, ez? Gainera hori esate dute arropuzkeri puntu batekin, ez? Eurak onak diela, ez? Eta beste guztiak txarrak eta alako jarrerak beharrezkoak diela, jentia, lasai egoteko, ez? Eske, nietako da pasada bat, ez dut ulertzen zelako jarrera eta zelako, ez dakit, esjangitasuna, edo behar bada igual, azterketa psikologikoak egin beharko lituzke ertzaintzen artean, ez? Eta udaltzaingoen artean ere, ez, jakitzeko zen nolako pertsonak da zen uniforme haien atzetik. Itxarongo ditugu ez, zehaztasunak, neurri hauen ingurukoak, eta alduko diogu bestaten ziur berriz ere honin, eta bada beste bat, izan ere, oraingoz aurrera egingo du Usansolo udalerri bilakatzeko prozesuak, hemen Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak ez du onartu Espainiako estatuaren abokatutzak egindako eskaera ez, prozesu hau eteteko. Badugu pantaiaren beste aldean, Agustin Aizpuru Usansolo herria plataformako kidea, kaixo? No entzuten didazun? Saiatuko gara bestela tartetxo batean, entzuten didan, tira. Hemen korapilatxua bai ari da gai hau, izan ere, aurrera atzera dabil, hor badira hainbaten neurri, batzuk esaten dute beharrezkoa dira aplikatzea, esaterako, 5.000 biztanletik gora alden edo, nola ari zarete jarraitzen alako albistea? Bani egon nintzen, justo botazio egun horretan, kubritzen, eta bertako jendiarekin egon nintzen hitzeketan, eta nik ez dut uste, badaz, Espainia mailan 7 herri, 5.000 herritar baino gutxiagokoak, eta independentzia hori lortu dutenak, ez? Eta gobernuak ez dago, Espainiako gobernuak ez dago esebez esan. Orduan, egia da, harritu nindula, ez? Desanexioa atzeraz botatzea justiziak. Beti itxaroten dugu, ez? Justizia kasu hauetan, Espainia eta gobernuaren alde egotia, ez? Eta independentzia hitza entzuten dutenean, atzera botatzea, ez? Baina, euren arrazoia da, hauteskundeak egon behar diela, ez? Eta ez dagoela denporarik, hauteskunde garaietako, edo garaia heltzen danean, Usansolo partizipazio independente bat egotia, ez? Eta hortaz, itxaron beharko dugu. Gobernuak, errekurridu egin behar dago, ez? Eta nire ustez ez da izango erraza bidea, baina, bintzat horri ikusten da, ez? Eta behar bada Usansolo herri bat bilakatzen bada, errekurtso gehiago izateko aukera eukiko dute, ez? Batzuek esaten zuten, ez? Ospitale bat eukitzea eurentzako, edo ikastola bat, edo galdakaura fan beharrez izatea, euren bizitza egiteko, ez? Bizitza Usansolo herri bat moduan egiten dutelako, ez? Eta hori merezi dute.
Bai, ez horre ipatuztu besteak beste, ez, hauteskundeen kontu hori, ez, nola banatuko den justo hauteskunde garaian, bozka hori joango diren, baina askok ere eskusatzat jo dute argudiak eta hori. Bai, hemen fondoko arazoa dago, eta da buru jabetzarena, ez da, hau da, nok agintzen du gure herrian, ez da, nok agintzen du Euskal Herrian. Kuriosoa da, teoriaz, Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabak lehendakari bat eta parlamentu bat ere badugu, baina ez du gauza handirik agintzen, ez batak ez besteak, ze Usansolokoa gertatu zenean, kontuan izan behar da, foru legeen arabera, erabat legezkoa eta erabat onargarria da Usansolokoa, zeren planteatzen da 2500 biztanle dela topea, da hortik gora, egin daitekela desanezioa, hori foru arauak diona, ez da. Beraz, hemen guztiz normala izan beharko litzake hori egitea eta ontzat ematea, eman zen bezala Gernikan, ez da, abenduaren 30ean, Bizkaiko Batzar Nagusietan, normal izan beharko luke horrek. Baina, klaro, ze gertatu da, hemen dago lehendakari zaparte eta parlamentua zaparte, eta nunbait horiek baino boterea handiagoarekin, Espainiako gobernuaren ordezkaria deitzen dena. Hau da, lehen frankisman gobernador zibil deitzen zitzaion, pareko bat. Eta hori da, Denis Itxaso jauna, une honetan PSOEko tipo bat, besterik gabe, Madrilen izendatu dutena, zuk aginduko duzu hor. Eta bera ibili zen sasatzen, eta estatuko, hau da, Espainiar estatuko abokatuak, ipini zuen elegitea, ez da. Orain EAeko, auzitegiak esan du, elegite horrek ez duela aurrera egingo, baina itxaron. Ze EAeko auzitegiak ez du agintzen ere, Madrileko auzitegiak agintzen dute. Hor da, fondoko arazoa da, gure herrian nok agintzen du. Segundotxo bat, horri helduta eta jarraituko dugu, ez? Galdera horrekin izan ere orain bai, Agustin esaten diate, badela kameraren beste aldean, guen zuten, kaixo, Agustin? Kaixo, egunon. Kaixo, egunon, tira, ipatzen ibili gara, ez? Nola EAeko auzitegi nagusiak ez duen onartu Espainiako estatuaren abokatutzak egindako eskaera, ez? Zein batean prozesu hau etetzekoa, nola jaso duzue berri hau zuek? Tira, posa handia gaz Usansolotar guztiarentzat, da ni jakinuenean atzo berri hau, posik bere. Eta gure prozesuarentzat, beste pausotxo bat aurrerantza. Bai ez, izan ere pausuak bata bestaren atzetik ematen zabiltzatez, beti apur bat entzutenea zer gertatzen ari den, eta auzi honetan gakoa bada ea erabakia nork hartuko duen, ez, nunden benetan boterea hau aurrera ateratzeko? Lehen esadoztezu lehenengo, eta horrek ze suposatzen du, ez? Eta honek Usansolok udaletxe berriaren eraketan jarraitu dezakeela, eta horretarako Foru Aldundiak bere ardura bere gain hartu eta urratsak ematen hasi behar duela. Gestora batzordea sortzen hasita. Guk udaletxe aukituko gestora batzordea behar dugu. Bai, hori da, eta gero horrez, aipatzen da batetik 5.000 biztanleen kontua, gero ere, hauteskundeak ere sartu dituzte hor apur bat aitzakiatzat, hau nola hartzen duzu ezuek? Guk dinoguna da, Euskal Herrian daukagu gure autonomi estatutua, eta bai konstituzioak, eta bai autonomi estatutuak, gai hauetan Euskal Herriaren eskumena aitortzen du, eta horregatik ulertzen dugu foru legea dela bereizketa. Prozesuak erauntzun dituena eta lege nazionala, eta ez lege nazionala. Ze kasu honetan, esan duen bezala, zuek dagoen partaide batek, lege nazionalak edo lei de bases de régimen local gehitzen dena, bere artikulu 13.2an eskatzen ditu gitzen di herri berriaren zentzat 5.000 biztanle. Eta foru arauak eskatzen ditu 2.000 eta 500 biztanle. Da hor, diferentzia oso berezia da. Bai, ez da, eta gero horretaz aparte ere, hauteskundeak datozela, horrekin zer daukazu esateko halako argudiaketei? Guk behar dugune da, udaletxeak
udaletxeak ez, foru aldundiak bere lana egitea. Eta behar dugu ipintzea martxan gure gestora. Hortik aurrera lan pilo bat dago udaletxean. Udaletxe guztia egin behar da. Bai, da egia da, Usansolon hauteskundeak egon behar direla. Da ez dait, epe barruen bagaudegu. Nik uste dut oso gatsa izango dala Usansolon maiatzan hauteskundeak egitea. Baina, bueno, foru aldundiak pentsatu beharko du, igual atzeratzea edo, ze nik ez dut ulertzen, eukitea herri bat, udaletxe batekin, eta herritarrak beste herri batera joatea boskatzera. Hori ez da biablea. Bai ez, horrela da beraz, orain urrengo urratsak izango litzateke itxarotea, ea ez, benetan foru aldundiak zuk esan duzu, ea bere lana egiten duen. Bale, bai. Guk espero dugu, da ja datorren astean, edo asteanetan edo datorren astean, aginduko dugu eskutitza bat foru aldundiari, esateko hasi ditela bere lana egiten. Da, lehenengo lana egin behar dugune da gestora martxan ipini. Ez, badi egon gara ez, gestora horri eta baita ere ez, bialtzen duzuen kutunari nola erantzuten dion aldundiak, berak milesker Agustin adi egongo gara, itzaingo dugu ziurrenik beste egun batean, albistegiago ditugunean honen inguruan, eskerrik asko. Eskerrik asko zueri, agur. Tira ez, aipatu ditu horre hainbat gako, batetik ez bada gestoraren asuntori, eta bestetik aldundiak egin beharreko lana. Bai, hori da, ez, ontxe, pelota edo esaten den moduan, foru aldundien eskutan dago, ez, baina ikusiko da zen nolako kompetentzia dituzten, ez, biak esan duten moduan, bai Carmelok eta bai Usansoloko kideak, egia da, Madrilek daukola hemen kompetentzia gehiena, ez, eta hori arazo bat da, Usansolo eta beste edozein herri desakzionatu edo independente izan nahi badau edo ez. Eta, bai, nire ustez hauteskundetarako ez da egun gaztirik euren herrian, ja herri badalako, bozkatu ahal izateko, ez, eta hori, bai, berak esan dauen moduan, ez, oso latza da, ez, zelan fan behar dien beste herri batera, bozkatzera, euren herria izan da, ez. Ez dakit ikusiko dugu zer nolako jarrera hartzen dauen foruak, eta ea daukon posibilitatea hau herri bat bihurtzeko. Iztor gainera, herritarrek erabaki dute, desanexioaren aldeko bozka eman du gehiengoak, beraz, eta Agustinek ere esan du nola, ez dago arazorik, atzeratu behar baldin badira Usansoloko hauteskundeak eurak, ez, atzeratu daitezela eta egingo dute. Bai, dudarik gabe, ondo esan duzu. Nik uste lehenengo zoriondu behar ditugula Usansolokoak, ze ari dira oso ondo eramaten prozesua, lortu dituzte pausuz pausu berein aldeko erabakiak eta hartzea, eta hau demokrazia kontua da, argi eta garbi. Hau da, iazko abenduaren 30ean Bizkaiko Batzar Nagusietan lortu zuten aldekotasun zabal bat, demokratikoa, erabat, foru arauak babesten ditu, 2005 baino gehiago dira, 5.000 euro biltzen dira, gero baliabide guztia dituzte, ekonomikoa, demografikoak, dana dago beraien alde. Eta une honetan, klaro, demokrazia bete dadin, bakoitza bere ardura bete behar du. Eta foru aldundiak du orain ardura konkretu bat, bidea zabali dago, ikusiko dugu gero gertatuko den, baina bidea zabali dago, beraz, gestora hori antolatu behar da, ja. Agustin Aizpuru hemen hitz egin duena, zinegozia da. Bueno, badaude elementuak hor gestora bat eratzeko. Eta ondoren, gertatzen bada, hemen Espainiako gobernadore moduko honek, gobernu ordezkariak zerbait tartean jarri nahi duela, edo Madridetik traba jarri nahi direla, badago elementu historiko bat, nik uste du berpiztu beharko genukeena alako kasutan, da pase forala deitzen zena, ez da? Hau da, foru arau baten kontra Madrilek hartzen duen erabakia hemen ez da betetzen. Eta hori historikoa da, ez dugu guk orain asmatu, eta nik uste hori Bizkaiko herritarren baliabide oso garrantzitsua dela, historiatik jaso duguna eta orain aplika daitekena. Nik animatu egiten ditut, uste du berez nahiko animatuta dabiltzala,
eta zoriondu ere bai aurrera egitera, kasu honetan. Bai, ez baina ikusitu gorriruetan emozioz beteta erabaki pozgarriak jaso izan dituztenean, eta azkenean ariketa ere tasuk demokrazia aipatuzu bada interesgarria eta gainera orain gutxi ere gure eskutik eta halako eskariekin hurbildu izan dira nola da, legebiltzarrera bertara aborrat, herrietan guatzen erabakitzera eta azkenean bakoitzaren eskubideak dira. Hori da, bozkatu zutenean horitzen naz, Usasolon egon itzala, eta ez da batzuk, herritar batzuk esaten dizuten, eski igual soroak gaz, edo soro batzuen nahia da, bai, behar bada bai, baina zegatik ez, bidezkoa da, euren eskubidea dute, eta hori da demokrazia bat, niri bai, asko harritu ninduen, foru aldundiak baietz bozkatzea, batzutan ez dakit ez daukute konfidantza asko instituzioetan, baina hala ere agertu zian, eta hori bai, ospatzekoa da, euren erabakia, errespaldatzen zuten demokrazia, eta orain, Madriek traba jartzea, bai, espero dugu, baina, ia lortzen duten, eta nire bai euren alde nago, azkenean merezi dutelako, herri moduan altzatu dira eta herri bat sortu nahi dute, Batira, geratuko gara batozten edo falta diren erantzun guzti hauen zain, eta tartan instituzio ez gabiltzala, Martxoak 3 elkarteak salatu du instituzioek oroimenezkoaren hitzarmena aldatu egin dutela, baukagu bideo bat gaia kokatzeko, eta horri helduta ere, gure artean hitz egiteko ikus dezagun. Martxoak 3 elkarteak salatu du erakundeek oroimenezko hitzarmena aldatu dutela. Otsailaren 16an batzar deitua zuen elkarteak, eta aurreikuspenen arabera urtarrilaren 26an alde guztiek adostutako estatutuen inguruko proposamena onartzea espero zuen. Hala ere, bilera baino 4 ordu lehenago eta abizurik jaso gabe, Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Udalak berridatzitako beste dokumentu bat jaso zuen. Elkarteak kritikatu duenez 2021ko azaroan elkarte memorialistek eta Gogora Institutuak adostutako hitzarmena aldatu dute. Beraz, Martxoak 3 elkartea haserre azaldu da eta bere sare sozialetan aldaketa horren berri eman du. Salatzen duenez, helburuen artean ez da biktimen oroimenezko zentroaren sorrera agertzen. Eta horren ordez, dokumentuak dioenez, xedea izango da 1976ko martxoaren 3ko gertakariek inguruko memoria zikerketa, dokumentazioa eta inventarioa egitea. Horrekin batera, elkarteak iragarri du bere gain utzi nahi dituztela memorialean erabiliko diren dokumentu eta material guztiaren inventarioa, sailkapena eta digitalizazioa. Eta horien erabilera Martxoak 3 elkartearen eta fundazioaren patronatuaren artean adostea nahi dutela. Azkenik hitzarmenak 2 urtez luzatzeko aukera jasotzen du, baina elkarteak salatu du erakundeek aurrekontuaren menpe utzi nahi dutela luzapen hori. Tira, honek ere eztabaidak sortu ditu azken urteetan kasik, eta elkartak berak errespetua eskatzen du, besteak beste, eta horregia da, Gasteiztik, bai Udalaren partetik, eta beste instituzioetatik ahalik eta arinen gura dela hau aurrera ateratzea, eta kasik ez ditu, edo bazterrean utzitu momentu batzuetan, elkartak berak salatu duenez, bauren hitza, eta horri muzin egin da, aurrera egin nahi du, proiektu ahalik eta arinen ematen du, berta memorial bate osatu, eta horrekin bukatzeko, kasik ematen du gainetik entzeko ere badela. Bai, norbete pentsa dezake, aldaketa batzuk egin dituzte testuan, hori arazo txiki bada, hemen arazo oso handia da oso garrantzitsua dago jokoan, ez da? Eta zer dago jokoan, memoria egin behar da, hain zuzen ere, kontuan hartzeko. Memoria egin eskero, da garai hura bizigarenok oso argi eta presente daukagu memorian, justu gertatu zen Franco hil eta hilabete batzutara gertatu zen Gasteizen martxoaren 3, ez da, 1976an. Eta larria izan zen alde guztietatik. Langile mugimenduari, segundoko jipoia, baizik eta erailketa, langile ordezkari askoren erailketa gertatu zen. Eta erailketa horrek zeukan intentzio politiko estrategikoa. Eta
hausezen frankismoaren amaierarako indara handia hartu zuen langile mugimendua geldiaraztea modu basatian. Eta erabaki politiko izan zen nok hartua? Manuel Fraga Iribarne eta Rodolfo Martín Villa. Hoiek izan dira gero transizioa ditu den prozesu honen aitapontekoak. Hau da, Manuel Fraga Iribarne gogora dezagun Frankorekin ministroa izan zen. Eta beste zensuraren ministroa eta oso lan larria egin zuen. Baina Franco hilda segidan, berak hartu zuen ardura frankismoaren moldaketa bat egin eta transizioaren regimena egiteko. Eta horretarako mozorrotu egin zen, orain irauterietan gaudela, nik gogora ekarriko dut, mozorrotu egin zela Manuel Fraga Iribarne. Nola mozorrotu zen? Joan zen Londresera, hango diplomazia lan batzutara, eta itzuli zen trajea aldatuta. Eta ekarri zuen, gogoratzen naiz, horrela da, ez da broma bat, ekarri zuen traje ingles bat idatzita, jantzita, esan nahi dut, eta ematen zuen politikari ingles bat, itxuran Churchillen estilokoa, eta etorri zen esaten, ipini behar zirela konstituzio berriaren oinarriak. Eta hartu zuten, orduan Partido Popular ditzen zen PP, ez da, Alianza Popular parkatu ditzen zen oraingo PP, eta berak hartu zuen Alianza Popularraren ardura, eta izan zen Espainiar politikari referentziala transizioa jartzen. Eta berak erabaki zuen Gasteizkoa egin behar zela, eta gero Rodolfo Martín Villak elkartuta egin zuten. Hoiek daukate erantzunkizun kriminala. Fraga Iribarne hil zen, Martín Villa biziri dago, Argentinatik reklamatu dute hemen ezin delako lortu epaitzea, baina hori izan zen oso garrantzia handikoa, eta Euskal Herriaren historian hori hor markatuta dago. Orain ze gertatzen da, klaro, garrantzia kendu nahi diote, eta horregatik aldatu dute hau. Garrantzia kendu nahi dute, zeren hau lortu zuten konpromiso bat, horren inguruan zentro bat egiteko Gasteizen. Ez dute zentrori nahi. Nahi dute hor bazter batera utzi hori. Hori lehen mailako garrantzia daukan gure historia hurbilaren kapitulu bada. Ezin da utzi hori ahazten. Memoria behar bezalako memoria egin behar da, eta hau guztia hemen kontatu dudana kontuan izan da. Azken finean hor, elkartak berak ez, biktimak erdigunean jartzea eskatzen dute ez, baina gero hor bada ez, askotan ipatzen dena biktimen sailkapena, ez da? Hori da, ez ni, jaso nuenean, albiste hau, ez, harritu ninduen, ez, estatuak, martxoak igururen elkartea eta biktimak babestu nahi jutu dela irakurri nuenean, ez, eta jartzen zuten, ez, no, el gobierno de España quiere estar presente en las instituciones que se construyan, ez dakize honi buruz, ez, nire ustez hauteskunde garaian gazela, hori garrantzitsua da, ez, eta horregatik etorri ziren Gasteizea, eta hau azaldu zuten, ez, baina ez dut uste, ez, biktimen oroimenezko zentro bat ez dute egingo, ez da, ere, esaten dute ez ikerketa edo egingo dituztela, baina ez dakizen nolako garrantzia emango duten, eta nire ustez oso berandu datoz, behar bada aurrera pausu txiki baina oso txiki bada, baina oso berandu etorritakoa, eta biktimei eta elkarteari ez zaio ezer esonik egiten, ez da Euskal Herriko herritarrei besta. Ez, bainera horre orain ez asko Egiariz horrek berak egin zuen olako, mai inguru bat, ez, eredu ezberdinakona ekartzen, badirelako adibideak, eta hartu daitezkenak, ez horre ez dakit esaterako aipatzen zen Bloody Sunday, eta ez, Irlandan derrinden memoriala bera, nola biktimek eurak ez antolatutakoa den, ez dakit oso ondo, baina dakit ez, behintzat bestelako eredu bat badela, baina badirudi ez, hemen bilurra dagoela ez, alako bide emateko. Claro, bildurra dago, ondo esan duzu, baina zergaitik. Bildurra dago Estatu Espainiarraren aldetik. Honek ikutzen duelako transizioaren estatua deitzen den honen oinarriak ikutzen ditu, eta nabarmendu egiten du zelako oinarri faltzoa dituen demokraziarako, ez da? Eta Bloody Sunday ni egon nintzen derrin ezagutzen dut, beraiek Irlandarrek erakutzita, eta arrazoia duzu horretan. Eta hemen aldiz, ze gertatzen da? Balen polizia eredu esan dugu. Gasteizko martxoaren 3an nabarmendu zen zein zen frankismotik zetorren polizia eredua, orain demokratikoa ditzen dena. Polizia Espainiarraren grabazioak harrapatu zituen egin egunkariak, eta eman zituen publiko egin zituen.
Gero galdetuko dugu zergatik itxi zuten egin. Bueno, hor dago motibo bat, ez da? Publiko egin zituen, hor entzun egiten zen, da transkribatu egin zituzten, da hor dago jenteak nahi baditu ikusi, polizia agintarien aginduak. Eta sartu, esaten zuten, sartu Zaramagako Elizara, eta hor dauden langileen asamblada hori desegin atera danak edozein bitarteko erabilita, esaten zuen, da gero amaitu zenean esaten zen, egundoko jipoi eman diegu, jipoi historiko bat, niko horatzen dut hori. Bueno, por cierto, ez aizu ezaguna egiten entrar con todo lo que tenéis. Hori da justu hemen Inigo Cabakasen kasuan ertzantzaburuek esan zutena, entrar con todo lo que tenéis. Begira zelako paraikotasunak. Orduan, polizia eredua begira noiztik datorren da nola datorren arazoa. Bigarren, adierazpen askatasuna. Eginek hori kontatzen du oso garesti ordaindu zuen eginek hori kontatzea beste urte batzuk ondoren, ezta? Euskaldun egunkariak ordaindu zuen bezala. Ze oinarri dauka estatu transizioaren estatu deitzen den honek? Nortzu dira hori diseinatu dutenak eta nola ari diren libratzen zeintzu dira biktimak eta ze oinarri. Badago adierazpen askatasunik, badago polizia eredu demokratikorik, hori ari gara ikuste. Begira ze garrantzia daukan gauza hauek ondo lantzea. Ez dute nahi. Eta orduan, Gogora Institutua ari da ere, nik uste, da usalatu behar dugu, benetako memoriaren oinarri diren elementuak ezabatu nahian. Martxoaren 3ak behar du hor zentro bat, eta zentro horren sorrera errespetatu egin behar da, gainera adostuta zegoen, errespetatu egin behar da. Eta hori ezin da, nik uste arrazoi osoa dutela beraiek, planto egiteko eta esateko ez, zentro hori egin behar da, behar den modua. Baina jendea badago prest, eta baituzte proposamenak, eta badago jende bat horren inguruan, hori ez, elkarte hau da kasu bat, ez, baina memorialaren bueltan ere sortu zenean Gasteizen, ez, horre bazen jende bat esaten aizue, hau da behar duguna, gaina ez, beharretik. Bai, baina ikusten dugu, ez, aurrekontuen menpe utzi dute, eta hori bai, oso txartza dago, ezegatik aurrekontuen menpe, horrek zer esan nahi dago, aurrekontuak gutxitzen badia, akabo, halako proposamenak ez dakit, ez dauko, eta kristoneko lan egin dute, jala urte asko dara matzate, hau defendatzen, ez, eta biktimai babes, merezitako babes bat ematen, baina nire ustez, ez da nahikoa herritarren edo elkarteen aldetik etortzen badia halako proposamenak, baizik eta gobernuei ere eskatu beharko genieke erantzukizun bat, eta euren aldetik, eta aurrekontuetik, diru pixka bat emotea edo dirua ematea, ez gure dirua dalako, ez? Herritarron dirua dalako, ez? Eta honek gauza hauek babestu beharko lirateke. Badago gainera konparaziozko irain ikaragarri bat Gasteizen. Gasteizen egin zuten duela urte batzuk PP gobernutik elikatuta eta PPko ministrorik karkamalenak bultzatuta Memorial de las Víctimas del Terrorismo. Hori egin zuten diru pila bat erabiliz eta PPk bultzatuta Gasteizen. Horretarako zegoen dirua, medioak, eta hor dago usteltzen zeinok ez dio kasurik egiten, hori da mamotreto bat. Eta aldiz, martxoaren 3an Gasteizen beran gertatutako hau guzti hau, daukan larritasun da garrantzi historikoarekin, horretarako ez dago biderik. Zentro bat egiteko, hori konparazioz da benetan eskandalu bat. Bai ez, ikusiko dugu ea ez, zer berri gehiago irtetzen den honekin, olako forma hartzen duen, esaten dut hemen utzi behar dugula solasaldia, eskerrik asko, bioi, gaur gurean izatearren, eta jarraian eguneko albistekin utziko zaituztegu.